Enpresa solidarioaz gain, gizarteratze eta laneratze enpresak ere sustatzen ditugu. Zer dira, Euskal Herriko agintaritzaren ordezkarian agertzen den bezala, gizarteratze eta laneratze enpresak ondasunen edo zerbitzuen ekoizpen egiturak izan beharko dute, gizartean baztertuta edo desabantailan dauden taldeak lan merkatuan sartzeko helburu izan beharko dute, gainera gizarteratzeko banan-banako proiektuak egin beharko dituzte ikasketa prozesu egokiapen bidez eta prozesu horrekin enplegagarritasunaren baldintzak hobetzen laguntzeko trebetasun batzuk lortuko dira. Trebetasun sozialak, lanekoak, oinarrizko prestakuntza, lanerako kualifikazioa eta merkatuari buruzko ezagupena.